Ana Galarra, gazte moduz? Ba, ondo, ura honditan ikusteko desiatzen, egia esan. Zebrakin hasiko gara? Ados. Dinot, denboroken badik geratzen ari gara, arratsaldeko bostetan egingo dugulako. Zure pixkat animal printzoa zen, Bai, apurtxu bet, leopardo gatoz, zebra jarriko gara. Nobel sariari buruz hitz egingo genuela hitzeman genuen, eta hori ere saiatuko gara. Baina ikerketa berezi bat, musikalki bili gara, Anariren zebrak lagunduko digu bidien. Ados. Bai, bueno, zebra baita izan dira oso erakargarriak eta baitare misteriotsuak, bere marrengatik, haindia bereziak, ez da? Eta hor urtetan ikertu dute adibidez, zerrote diren zebrak. Beltzak berez eta marra zuridunak, ala zuriak marra beltzdunak. Ez esan erantzune? Ez dut esango? Pentsa. Zuriak edo beltzak? Ez dakigu. Zuriak edo beltzak dira? Zuriak. Beltzak dira. Beltzak. Jaukera zeuden, eta, bueno... Baltzak dira marra zuriekin. Hori da, embrioi fasian daudenian, feto direnean, artean beltzak dira, eta gero, ja, jaiotzen direnen, dauzkate marra zuriak, eta zahartzean ere juten dira marra zuri horiek galtzen. Orduan, bueno, esan dezakegu, onduan berez, beltza direla eta gaineti dauzkatela marra zuri horiek. Bale, hori badakigu, baina zertarako, zergatik da evoluzioa bultzatu ditu marra zuri horiek sortzera? Hori beste galdera bada. Eta hor, hipotesi bat baino gehiago aztertu izan dute, bat adibidez kamuflatzeko lagungarri izan daitekela, beste bat beroari aurre egiteko, kontuan izan da nun bizi diren zebrak, oso hipotesi logikoa da, eta hirugarren hipotesi bat zen, horrela intsektuak despistatu edo nolabait intsektuak uxatu egiten zituztela edo ez zirela erakargarriak intsektuentzako. Eta azken hipotesia hau probatzeko ikerketa bat diseinatu dute japoniar batzuk, ez dakit zergatik diren japoniarra baina hala dira, eta egin duten ikerketa behiekin izan da, eta ikusi dute. Hortxe zebrak ikusten ari gara, eta esan dakue, zebra bat marraduna zergaitik izan daiteke hipotesi ezberdinak, kamuflatzeko izan zaitekeen. Bai, logiko, ez? Beroa, esan diazu, beroa hobeto jasatzeko izan daiteke. Edo, bestelako animalia batzuk eta uliak eta bar uxatzeko. Bai. Bale, japoniarrak zer egin dute? Behiak hartu dituztean ez dauzkate zebrak. Bale, hartu dituzte behiak, behi txuriak, eta margotu dituzte beltzez, zebrak balira bezala. Zebrek izaten dituzten itxura berdina izan dezaten, ez zola marra edo zemoz, baizik eta gutxi gora bera patroi horri jarraituta. Ikusteko pinturak ez daukala eraginek, edo baldin badauka, denei berdin eragiteko, gero behi beltzak hartu dituzte. Ikusten gabiltzena, behi baltza eta marra zuri horiek egin. Eta pintura beltzarekin berdin margotu dituzte. Eta gero utzi dituzte beste behi batzuk margotu gabe. Eta jarri dizkiete kamerak. Ikusteko, eltsuek eta nola jokatzen zuten, eta behiak ere, mugitzen ote ziren uxatzeko intsektuak adibidez, buztanarekin kolpia jota, edo zerbaiten kontra azkure eginda, edo ezkutatuta edo mugituz. Orduan, mugimenduak ere neurtu dituzte. Eta nun, frogatu duten, egila dela. Margotutako, zebren itxuraz margotutako behiek, askoz ziztada gutxillo jasan zituzten, erdia baino gutxillo, eta mugimenduak ere askoz gutxillo egin behar izan zituzten, askoz lasaiago bizi izan ziren tarte horretan. Horrek esan nahi du, hoien aragila hobea dela, eta gaina eltsuen bidez transmititzen diren gaixotasunak eta ere, askoz gutxillo jasango dituztela. Hau oso guai dau, Ana. Ondorioak, ondorioak oso urrutiraino iritsi dira, eta esaten dute... Zebra baten marrak zertarako dira, eta besteak beste, uste zana, eltsuak eta urruti izateko, behiak margoztuta, ikusi da, baiet. Baiet. Konprobatu da. Hori da, eta horrela frogatu dute, behintzat zebrei ere balioko diela horretarako, eta beraz ez da inolako txorakeria horrelako larruazala izatea. Are urrutirago jundia eta proposatu dute intsektiziden ordez margotzea behiak. Intsektizidaen aurrian azkenean bi eratako kalteak egoten dira, batetik intsektuak berak erresistente bihurtzen dira, eta orduan ez dute zertarako balio, ez bakarri behiei kalte ziteko guri ere helduko ligunkete, intsektizidak ez dute zertarako balio, eta bestetik ingurumena erakorek kaltegarria dira. Eta orduan guain egin aztertzen nola lortu
horrelako margo bat toksikoa izango ez da nabeientzako eta iraungo duna eltxoen sasoi osua, 3-4 hilabete. Eta hortan dabiltza. Honelako gauza zientifikoak aztertzen ditugu guk. Ez dakini bukatuko duten hemengo behiak horrela margotuta. Ederra esan zut, gauien neupe marra batzuk edo pintatu beharko ditu dara, eltxo danak neurein etorten dieta.